Ondorengo adibidetan aztertuko dugu partikulen e, bereizgarritasuna edo berezingarritasuna jartzen duen e, ba, ondorioak, hamiltondaren autofuntzioak zehazterak orduan. Bueno, azteko kontsiatuko dugu adibide honetan partikula bereizgarriak direla eta gainera ez daukate e, espinik. Beraz, hori da egon daitekeen adibideek sinplena eta hori bai kontsiatuko ditugu beraz batez ere gauzak errazteko partikulak independenteak direla. Orduan, handibide honetan eta aurrengokako kasuetan ere bi partikula izango ditugu, bi partikula independente, beraz hain arteko elkarrekintzarik ez daukagu eta bi partikula hauek daude hostilatzore hostilatzaile harmoniko batean. Beraz bat biren kx ka karratu da bi partikulen energia potentziala. Orduan independenteak badira, orduan Hamilton darra dugu, H1, H2, hause dugu bat partikulari dago Hamilton dara, energia zinetikoa eta energia potentziala, bat biren kx bat karratu, eta bi partikulari dagokion Hamilton dara, baita dauka energia zinetikoa eta energia potentziala. Orduan, kasunetan, badakigu, ba, partikula independenten edo partikula bakoitzen autofuntzio eta autobalioekiko jardezak egula, ba, sistema osoaren autofuntzioak eta autogalioak. Eta, gaiera, kasunetan, partikulen espina, ez dugunez zehaztu behar, adibidez bi partikuloiek izan daitezke pioiak, non pioien espina nuloa dugu, eta, gainera, ba, bien masa, berdina dugu. Jardezakegu bata pioi karga positiboarekin eta besteak karga negatiboarekin eta era honetan ja berizgarriak dira, baina haien ezaugarriak guri interesatzen zaizkigun. Ezaugarriak masa kasu honetan berdina daukagu. Orduan, e, sistema osoaren e, ugin funtzioa ba, izango du bi zenbaki kuantikoa bati dagokiona, biri dagokiona eta e, egoera hauek izango ditugu ba partikula bakoitzen autofuntzioen biderkaura tentsoriala bezala jarri Hau da, ego egoire dagokienez eta gero bestaldetik baita autobalioak, egoera hoiei dagozkien autobalioak bizen baki kuantikoren funtzioan, ba izango dugu alde batetik bat partikulari dagokion autobalioa, bat biren gehi n bat h omega, non omega hori errokasati M -E dugun, eta gero bestaldetik daukagu bat biren G N, enebi bider H barra -E omega. Orduan, e, orduan ondoren egingo duguna izango da, astertuko dugu, kasunetan daukagu noinarizko egoera, lehenengo egoera kitzikatua, eta hori agian hobeto obeto deskribatzeko edo astertzeko erabilgarria izan daiteke partikula independente bakarren mailak ba, irudikatzea. Oduan, hori egiten badugu hemen hemeni hau izan diteke oinarrizko on, energia, lehen dugu erakitzikatua, urrengoa, eta bar. Beraz, hemen izango enuken, hemen txaukau n berdin zer hori dago kio maia, n berdin bat, n berdin bi, oda partikula bakoitzena, eh? partikula baten ostiladore harmoniko batean egonda, dauden eh, maiak. Eta ba, energiak, oinarrizko 0, n berdin 0 hori dago energia, dugu bat biren, h barra omega, urrengua dugu iru h barra omega, urrengua bost biren h barra omega, urrengoa zazpi biren h barra omega, eta bar. Bueno, orduan, e, gure helburua izango da, orain txe, ba, bi partikula ditugunez, orduan, maila hauetan, ja, ba, jarri beharko ditugu, bi partikula hoiek e, egoera diferenteak deskibatzeko. Orduan, azteko, oinarizko egoera deskibatu nahi badugu, orduan, alik eta energia bajuena izan behar dute, bi partikulek, orduan, Ba, bi partikula deskibatzerak orduan, biek egongo dira, oinarrizko mailan. Orduan bata egongo da hemen eta bestea ere hemen egon behar du. Kasuetan berizgarriak direnez, orduan ba esan genezake berdea bat partikulari dagokiola eta beste morea bi partikulari dagokiola. Kasu honetan partikula bakoitzaren energia bat biren atxo barra omega izan da, orduan ba, sistema oinarrizko energiari dagokion e, balioa, E0 dituko dugu, onarizko energia dugula, zenbaki kuantikoak, bi partikoen zenbaki kuantikoak 0 eta 0 ditugu, orduan, badaukagu, 0 gehi 0 eta use dugu, H barra omega. Hau dugu, onarizko energiari daukion energia. Eta gero bestaldetik, uin funtzioa, egoera horri dagokion uin funtzioa, psi 0 dituko duguna, ba, izango dugu, psi 0 bat Ulan, bi partikulak, bueno, bat jartzerakoan, jarri nahi dut, x bat, oran. bat partikulari dagokion posizioa. pozizioa. Eta bi partikula ere, psi zero energia mailan dugu. Nahi badugu deskribatu hause egoera hori, deskribatu nahi badugu, eh, ba, keten formulaziorekin formulazioarekin, orduan, ba, dugu biak, eh, mailan daudela jarriko da, biderko era vektoriala, biderko Beraz, era hau izango litzateke bai era honetan adirazita eta o beste edo beste era honetan oinarrizko mailari dagokion energia eta uin funtziona adirazpena. Oran goazen aztertzera oraintze zein den lehenengo egoera kitzikatori dagokion energia. Bueno, horretarako ba Egingo dugun izango da, esabatuko dugu, emaitze euskagun partikulak, eta orain txe gauza bere ingo dugu. Aztertuko dugu zeintzu diren posibilitate diferenteak. Orduan, e, orata, partikula bat egon daiteke hemen, eta e, oinarriz n berdin zeroi dago kion mailan, eta bestea n berdin batean dago kion mailan. Hori bai, beste posibilitatea egon daitezke, ze Beste posibilitatea da aldrebes gertatzea. Bi partikula morea egote hemen, zero mailan eta beste partikula hemen segotea. Beraz, posibilitatea diferenteak daude. Eta segun eta zein den zen bakoitzari Ba, uin funtzioaren adirazpen bat agokio, edo bestea, ba, esate baterako kasu honetan, zein den, da, lehenengo goberak itzikatu hori dagokion energia, dugu, jarriko dugu e aspi bat, badaukagu, bat bina atxe barra omega, gehi iru biren atxe barra omega. Beraz, bi atxe barra omega. Hau da, energia. Eta zeintzu dira eh, uin funtzioen adirazpenak? Ba, bi posibilitate hauek ditugu. Aldean, posibitate honetan, posibitate honetan, jareko dugu hemen, ba, egoera, izango denuken, era honetan adirazita, ba, demagun, mentxe daukaguna, da hau bat partikula bada eta bestea bestean egin dugun bezala bi partikula badugu orduan ba egin funtzioa izango da bat partikula 0 mailan daukagu eta bestea daukagu bi partikula bat mailan beraz hau hau izan da ezta beraz eh, keten notazioa eh, notazio erabilita hau izango litzateke edo bestela bestela, bestela beste guin funtzioa adirazpena erabilita hau izango litzateke daukagun uin funtzioen adierazpenak. E, bestaldetik hemen txe daukagun hau hemen txe daukagun beste bigarren posibilitatea li dagokio uin funtzioa ba, izango denuken hau izango denuken hori alde batetik eta gero bestaldetik baita jargenezaken, ezaken e, uin funtzio hori beste uin funtzioen adirazpena erabilita hau x psi 0, x Beraz, bi posibilitate hauek daude, beraz, energia hau zendakatua dago, eta honen endakapen ordena, ba, bi dugu, bi egoera diferenteak ditugulako. Ikusten duzu honez, kasunetan partikulak berizta garriak izan da, ba, parti, funtzioak ez dira simetrikoak edo antisimetrikoak izan behar, beraz, ateratzen, ateratzen dan azken finean izango dugu. Berriro, urrengo egoerak itzikatu aztertu nahi badugu? Bueno, horretarako, Beraz, egin duguna izango da, hau, hemen txegin duguna ezabatuko dugu, eta horren jarriko dugu, ba, zein den egon daitezke, ba, posibilitate diferentiak. Diagrama hauek, erabiltzea, oso lagungarria izan diteke, batez ere, ba, bai intuitiboki, eta ba, lagungarria dalako, hildoa ez galtzeko, batez ere, ba, partikula kasunetan bitan, ba, errazago dugu, baina gehiago dugunean, oso la, la izaten dugu. Bueno, e, urrengoa posibilitatea ba, izan daiteke bata oinarizko mailan egotea eta bestea bigarren mailan egotea. Hori posibilitate bat. Baina baita beste posibilitatea aurrekoan egin dugun bezala izan daiteke aldrebes gertatzea berdea edo bat partikula bigarren mailan egotea eta bat partikula e, lehenengo e, Oinarrizko mailan egotea edo beste posibilitate bat beste posibilitate bat da bi partikulak e bat mailan egotea orduan ba segun eta zein den daukagun kasuetan hiru e, egoera hauek dauden dakatua markatu hemen beste kolorekin jarri badutaus hiru egoera hauek dauden dakatuak horta bakoitzari ba, uin funtzio bat agokio eta eta energi, energia berdina daukate. Guztien energia, guztien energia jarriko dugu e, bi jarriko dugu. Guztien energia da 3 aldiz h barra omega. Eta uin funtzioak, ba zeu eta ze aukera daukagu. El Lehenengo aukeran, jarriko dugu lehenengo aukera hauze, jarriko dugu bigarren posibilitate hau, eta hirugarren posibilitatea ausa jareko dugu. Orduan, ba lehenengo posibilitateari dagokion uin funtzioen adierazpena ba izango dugu edo era honetan adierazita, eh gora ezagun, gora ezagun berdean dagoena bat partikula dugula eta morean bi partikula dugula. Beraz, hau izango dugu barkatu hemen baten ordez, eh, partikula dago n berdin bian, beraz, izango denuke mentxe n berdin bi. Eta honi dagokion uin funtzioen adirazpena, honi dagokion zemai kuantikoak 0 eta 2 izango lirateken, horrek esan edu bat partikula 0 maian dagoela, eta bi partikula 2 maian dagoela. Hori, lehenengo aukerari dagokionez. Bigarren aukerari dagokionez, ba, erabereen astertu dezakegu, baina kasu honetan kontrako hartatzen zaigu. Da lehenengo partikula da bigarren mailan dagoena eta bigarren partikula 0 mailan daukagu, eta uin funtzioa auzetu dugu, horrek esan nahi du lehenengo partikula bigarren maila dugula eta bigarren partikula 0 mailan daukago. Eta azkenik amaitzeko, hirugarren aukera Kaso honetan, bi partikulak maila berean daude, bat bat mailan, eta honi dago kion funtzioa, daukaten zenbait kuantikoak bat bat ditugu, eta horrak esan du bai bat partikula, eta igarrena maila berean ditugula. Beraz, kasu honetan da apena irukoa daukagu, Eta horrela jarraitu genezakeen uin funtzioak adierazten. Beraz, hori da, euki egun, bakausarik eh, adibidirek simplena sekasunetan ez gara arduratu behar espinetaz. Urrengo pauso izango ditzateke, partikulak beriztez berizgarriak direnean, baina espina daukagunean eta kasunetan espinegoera ere zehaztu beharko.